Ene gaurkoa, ja. Gaur, asexualitateari buruz hitz egingo dugu, bai? Ongi etorriko nauzunetzokora, kultura atalera, bai? Asexualitatea. Eta zer da asexualitatea? Ba, erakarpen sexuala ez izatea edo gutxi izatea. Eta hemen hainbat gauza. Lehenik eta behin, asexualitatea erakarpen sexuala da. Bai, heterosexualitatearen, homosexualitatearen, bisexualitatearen moduan. Berdin, erakarpen sexuala. Bai. Bigarren, maiz entzuten da, pertsona asexual bat ikusten dugunean, asexuala zara inork ez zaituelako maite. Ez, lehen esan bezala, erakarpen sexuala da. Eta azkenik, asexualitatea aterki kontzeptua da. Hau da, bere barruan 11 kontzeptu dago. Orduan, pixkanaka, bideoak egingo ditut, azaltzen kontzeptu desberdinak. Asko daude. Orduan, lasaitasunez hartu, Lasaitasunez hartu.